Eba Blanco karguan berretsi eta Eusko Alkartasunako idazkari nagusi izendatu dute berriro Gasteizen egindako kongresua mailerako bozketan. Disiplinaz lan egiteko eta EH Bildu koalizioaren barruan ekarpenak egiten jarraitzeko eskatu dio militantziari. Gehiengoaren babesa lortu du Blancok, konpromisarioen 54%en baiezkoa lortuta. Eta bitartean, EAko ildo kritikoak alderdiaren demokratizaziorako talde eragilea sortu du. Mayorga Ramirez eta gainontzeko kanporatuen lekukoa hartuko du talde horrek. Zuzendaritza berriaren legitimotasuna aldarrikatu du Eba Blanco idazkari nagusi berrartuak. Desde luego, sale reforzada Eusko Alkartasuna y sale reforzada la dirección, porque esta dirección nueva de Eusko Alkartasuna ha sido elegida legítimamente, democráticamente, por el 54% de los compromisarios elegidos legalmente y democráticamente. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara zuzenean. Eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Otsaiak 21 ditu gaur astelena da eta apirilera begira jarri da dagoeneko Euskal Herria batera herri ekimena, izan ere pandemiak baldintzatutako 2 edizioren ostean aurtengo aberri egunaren ospakizuna kalera ateratzeko deia egin du. Asmoa da munduan zehar barreiatuta dagoen euskal komunitate globalari protagonismoa ematea 24 orduko keinu bateratua eginez. Aberri eguna goratzeko garaia dugu. Garai ilunak gibelean utzirik eta udaberriarekin bihotzak auspotzeko garaia da. Aurten, munduan zehar barreatua den euskal komunitateak parte hartuko du euskal diasporak, lehengoak eta oraingoak. Plazarat itzultzeko tenoria da. Keinu bat batera egiteko tenoria. Karrikarat, plazarat, mundu zabalerat jauzi eginez. Izan ere, batera eginez, euskal komunitateak etorkizun oparoa duela sinesten dugu. Udaberriko ikurraldia eta apirilaren 17ko aberri eguneko keinua bateratua hor izanen ditugu laster. Plazara ateratzeko garaia da, behin pandemia gaindituta. Aprobetxatu dezagun aberri egun bat berria ospatzeko. Gainera, orain dela 80 urte Bilbon lehenengo aldiz ospatu zen aberri eguna. Ospatu dezagun denok batera, ordutik aberri egunak gure komunitatea elkartzeko izan duen gaia. Plazara ateratzeko garaia da eta munduak ezagutu gaitzan garaia da. Gure helburua elkarlanean, euskal komunitatea batera, garai berriaren bila. Lanean gaude eta lanean jarraitu nahi dugu zuok guztiokin, aberri eguna batera prestatzeko. Bide horretan, diaspora eragile eta pertsonekin harremanetan jarraituko dugu, interlokuzioa anitzak garatzen. Apirilak 17ko aberri egunean, keinu bat batera egiteko proposamenarekin gatoz gaur hemen. Gonbitea luzatzen dizuegu. Herritarrei, kultur eta kirol erakundeei, eragile sozial, sindikal eta politikoei, norbanakoari, taldeari, emakume zein gizon, haur edo nerabe, gatozen denok batera udaberriko ikurraldian parte hartzera. Etxean, mendian, herriko plazan, lantokietan, edonon balio du. Batu eta astindu ditzagun ikurrak 4 haizetara, denok batera. Herritarrok batera, euskal komunitatearen ospakizuna antolatzeko garaia da.
Eta politika gaiekin jarraituta, UPN-eren berme batzordeak aste honetan bertan erabakiko du Saias eta Adanero 2 urte tardiz kanporatuko duen ala ez. Lan erreformaren bozketan UPN-eko 2 diputatuek alderdiko zuzendaritzaren agindua urratu eta aurkako botoa eman zutenetik kristia piztu da alderdian. Behin-behinean kanporatzeko proposamenaren aurka alegazioak aurkeztu zituzten aurreko astean Sergio Saiasek eta Carlos García Adanerok eta argudioak aztertu ostean, behin betiko erabakia hartuko du berme eta disiplina batzordeak aste honetan. Eta alderdien baitako krisiak eta tentsioak izpide Madril aldera jo behar dugu, izan ere balizko ustelkeria kasu bat tarteko, Pablo Casado eta Díaz Ayusoren arteko talkak zer esana ematen jarraitzen du. PPko zuzendaritzak Díaz Ayusori irekitako espedientea itxi egingo diola iragarri du, eta gainera gaur goizean Casado alderdiaren zuzendaritza bildu du. Honen guztiaren gainean xehetasun guztiak izateko eta gakoak emateko pantailan beste aldean daukagu Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kazetaria, berak gertutik jarraitzen ari da gaia. Eguerdion, Iñigo? Eguerdion, kaixo, zer moduz? Egoera egunetik egunera latzen ari dela ikusten ari gara, badirudi azkenean Ayusoren aurkako akusazio gor horiek ezerezean gelditu daitezkela. Atzokoan ere ikusi genuen Madrilen zenolako manifestazio jendetsua egon zenez, Ayusoren babesea emateko. Honen guztiaren zein irakurketa egiten duzu? Ayuso indartuta atera da, hemendik? Bueno, paradoxikoki hori dirudi, ez? Behintzat, eskuin aldeko komunikabideetan badirudi deitzen zaion errelato hori Ayusok irabazi duela, ez? Hain zuzen ere, berak filtratutako espioitza kasu hori badirudi lehenetsi dela ustelkeria kasua baino, ez? Eta gogoratu beharra dago hemen sakonean dagoena dela Madrileko komunitate autonomoak kontratu bat eman ziola Ayusoren familiaren laguna zen lagunaren enpresa bati, eta enpresa horrek komisio bat ordaindu ziola bere anaiari, ez? Eta hori da muinean dagoen kasu larriena, ez? Baina badirudi eskuineko komunikabideak ikusten baldin baditugu, atzo adibidez Genoan egontzen manifestaldi hori ikusten baldin badugu, erru hori Casadorena eta bere zuzendaritzaren era, ez? Eta, bueno, egia da, baita ere harakatu behar izango dela, ez? Eta ikertu behar izango dela, espioitza kasuren bat egon denala ez, Madrileko PP horretan eta Casadoren zuzendaritzaren aldetik, ez? Baina nik uste larriena, ustelkeria kasu hori izango litzatekeela, ez? Eta orduan, nora ateratzen den irabazle, badirudi momentuz, bi aldeak aterako liratekela galtzaile, ez? Dena den, Casado zein puntutan gelditzen da guzti honetan, beraren amaiera politikoa iragarri daiteke, ala gehiegi esatea izango litzateke izan ere, ikusi dugu, ez, mediatikoki ez duela Ayuso bezain beste babes, baita ere alderdiaren barruan babesak kolokan dituela, eta gainera mahai gainean ere dagoela zuzendaritza berria hautatzeko ezoizko kongresu bat. Bai, bueno, nik uste adibide bat dela, adibidez, ostiralean gertatu zena, ez? Gogoratu beharra dago nola ostiral goizean, berak irrati batean, nola argi eta garbi akusatu zuen Ayuso ustelkeria kasu batengatik, nola esan zuen bere ustez pandemiaren momentu okerrenean ezin zela kontratu bat bere anaiarentzako edo bere familiako kide batentzako onura atera zitekeena luzatu edo eman, eta nola arratsalde horretan bertan, Ayusorekin izandako bilera batean, gero erabaki zuen Ayusori irekitako espediente hori bertan bera uztea, ez? Beraz, badirudi onetsi egin zuela ustelkeria kasu hori, ez? Berak goiz horretan salatutako ustelkeria kasu bera hori, ez?
Bai, hemen ere zein pututan geldituko da alderdia, ez? Horixe da beste galderetako bat, izan ere gaurkoan Iturgaitzek batasunerako sinesgarritasuna berreskuratzeko deia egin du, Ayusok esan du baita ere alderdia desegiten ari dela, gero horrek zenolako ondorioak ekarriko dituen ere irakurketa hori egitea komeni da, ez? Hainbat inkestek ere ikusi dutelako, azaleratu dutelako, boxerako bidea hartzen ari dutela hautesle askok. Bueno, egia da, azken egunetan gertatutakoak guztiz baldintzatuko duela hemendik aurrerako politika, ez? Eta eszenatoki politikoa estatu mailan, ez? Gogoratu behar dugu hemendik aurrera adibidez, Kongresuan kontrol sesio horietan PPk behin eta berriro izango duela gobernuaren aldetik eta beste alderdien aldetik hau gogoratuko diote, ez, behin eta berriro. Eta bere oposizio bide hori, Casadok bere postuan jarraitzen baldin badu, asko zailagoa egingo zaio, ez? Eta bere sinesgarritasuna ere kolokan jarri da, ez? Eta gero, hemendik epe luzera, nik uste PPren egoerak baita ere eragin zuzena izango duela Pedro Sánchezek eta gobernuak hartuko dituen erabakietan. Nik uste dut orain sendoago sentitu daitekeela gobernua eta hauteskundeak aurreratzeko orduan aukera hori baldin bazegoen, aukera hori geroz eta urrutiago dela, ez? Zu komentatzen zenuen bezala, dirudi PPen eragindako egoera honek Voxi arnasa emango liokela, ez? Eta agian PPen bildurra zioten sorpaso hori ere gertatu daitekeela, ez? Hain zuzen ere eskuin muturra Espainiako edo estatuko oposizioko lehen indarra izatea, ez? Eta nik uste hori baita ere gobernuaren baitan estatuarekiko arrisku bat bezala ikusten dutela. Dena den, eta zuk komentatu bezala ez, hemen muinean dagoena da ustelkeria kasu bat, dagoeneko Genovak itxitzat ematen duena espediente hori, ontzat eman ez da Ayusok emandako azalpen horiek, ikusiko da ez, hemendik aurrera zenolako bidea hartzen duen gai honek ere, berriro ere honen gainean hitz egiten den, ala dagoeneko ahaztu egingo den PPen beste hainbat alditan gertatu bezala ez. Bueno, gauza da hemen arriskua dela hurrengo hilabeteetan berriro ere PPek ustelkeria kasu bategatik baldintzatuta egotea, ez? Eta hitz egingo da, bai PSOEk eta baita Mas Madridek ere helegiteak aurkeztu dituztelako fiskaltzan, ez? Ustelkeriaren kontrako fiskaltza horretan, ez? Ikusi beharko da hurrengo asteetan fiskaltza honek ze erabaki hartzen dituen, onartzen dituen edo ez helegite hauek, eta ze ibilbide juridiko dituzten, ez? Baina nik uste hemendik hilabete dexenteren buruan ere honen inguruan hitz egingo dugula, ez? Ustelkeria kasu honen inguruan, edo ustezko ustelkeria kasu honen inguruan, ze guzti hau epaitegietan dagoeneko. Ikusiko dugu zenolako bide hartzen duen guzti honek, Inigo Aduriz, eskerrik asko gako hauek emategatik, hurrengo arte. Eskerrik asko zuei. Eta nazioartearekin jarraituta, Estatu Batuak eta Errusiak goi bilera bat egingo dute Europan bertan Ukrainako egoera aztertzeko. Putinen eta Bidenen arteko lehen goi bilera hori Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak baldintzatzen du eta Errusiak Ukraina inbaditzen ez badu soilik egingo duela bilera ziurtatu du Joe Bidenek. Bere ustez gertatzear dagoen zerbait da hori. Eta bien bitartean, azken egunetan borrokak areagotu egin dira Ukraina ekialdeko Donbas eskualdean. Europako segurtasun lankidentzako antolakundea oso kezkatuta dago, elkarteko nazioarteko begiraleek Donbasen bertan egiaztatu dutelako azkeneko orduetan indarkeria armatuak nabarmen egin duela gora. Errusiako gobernuari zuzenean mintzatu zaio elkartea, iruditzen baitzaio, Vladimir Putin presidentea ari dela desinformazioa edatzen, adierazten duenean Ukrainako armadak Donetsk eta Luhansk errepublikei eraso egingo dietela. Eta jarraian gurera bueltatuko gara, bestelako lerroburu batzuekin izan ere Bilboko Elizbarrutia 20 sexu abusu kasu inguru ikertzen ari da.
2019an sortutako batzordeak sexu abusuen inguruko 20 salaketa jaso ditu eta haietako 6 apaiztegi eragiten diete. Plazaratu duten agirian, Elizak bere ardura aitortu du eta esan du zauriak itxi nahi dituela. Eliz Barrutiaren arabera, batzordea beharrezko ikerketak egiten ari da eta kasu batzuetan kanpoko erakunde espezializatuen laguntza eskatu du. Carlos Olabarrik batzordearen zuzendariak esan du beranduegi jokatzen ari direla eta kasuak jakin arren eskutatu eta estali izan dituztela. Beste gai batzuei helduta, parke eolikoen proiektuak gelditzeko eskatu du Arabako mendiak aske plataformak. Izan ere salatu dute ez dituztela onartzen Arabako hainbat menditan egitekoak diren parke eolikoak eta Eusko Jaurlaritzari eta Arabako Foru Aldundiari eskatu diete gelditu ditzatela proiektu horiek. Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburuari aurpegiratu diote lurraldea konpainia pribatuei oparitzea eta interes ekonomikoen alde gobernatzea. Nabarmendu dutenez, energia iturri berriztagarrien aldekoak dira bai, baina egungo proiektuekin energia iturri berriztagarrien balioa zalantzan jartzen da, habitat eta ekosistema helduak suntsitu egingo direlako. Hain zuzen, burujabetza azoka antolatu dute Hernanin. Hainbat zail desberdinetan energia, zaintza, telekomunikazioa, elikadura, alor desberdinetako postuak jarri dituzte plaza berrin. Udane Arbeo. Gaurkoan Hernanira etorri gara eman pausua eraldaketara lelopean azoka burujabe antolatu du Hernani burujabek. Orotara 9 postu jarri dituzte zaintza, elikadura, energia, moneta, bioaniztasuna, merkataritza, etxebizitza, kultura eta telekomunikazioaren inguruan lantzeko eta informatzeko helburuarekin. Horien artean besteak beste, Enerkom, Ekilur, Herrilur eta auzo zaintza proiektuak aurkeztu dituzte. Enerkom da energia autokonsumo partekaturako proiektua da. Beraz, hor, etxe batean bera jarri ezin duena, gehienak pisutan eta bizigaren neurrian, horientzako, guztiontzako energia partekatzeko aukera ematen du, autokonsumoa partekatzeko aukera ematen du. Eta, balio batzuen inguruan, eta balio horiek badira batetik autonomia, enpresa handien gandik eta apur bat autonomia lortzea, autonomia horrekin ere burujabetzaren bidetik eta komunitatea indartzaren bidetik eta komunitatea indartzen den neurrian sareak indartzarekin batera osasun soziala ere indartzea. Beste alde batetik energia berritzagailea da eta orduan CO2-ren isurketari eta aldaketa klimatikori nolabait geure aletxoa ere jartzea. Eta honekin batera baita ere aurrezpen bat ere lortzeko bidea ere egon badago. Proiektu honen helburua da pixka bat lehen sektorea eta bultzatzea, herriko nekazari eta beltzainei laguntzea, hori da hasiera bateko helburua, horrekin sortu zen Herrilur. Eta, guantxa egea, salmenta puntu bat jartzen, horretan egea eta irikitzeko, Aste Santu inguruan irikitzeko prest gauden, hori herriko produktuak saldu eta herrian pixka bat, herriko produktuak ezagutarazi eta mugimendu hori emateko eta nekazariei eta laguntzeko. Gaur hemen azokara etorri geha, pixka bat gure informazioa izan dezan herritarrak eta ezagutarazteko ere, eta era berean bazkideak egin nahi dutenak, bazkidea egin, aukera izan dezaten bazkideetan egiteko eta parte hartzeko gure proiektuan. Auzo Zaintza es un proyecto piloto del Ayuntamiento de Hernani que está dirigido a personas mayores de 65 años para que están en situación de soledad no deseada, para que se puedan volver a conectar con la comunidad. Estamos creando una red público-comunitaria que es para volverlo a conectar con su comunidad. Se está creando una figura que se llama Auzozain, que sería el tendero, que sería
el vecino, que serían las personas que están cerca de él, para crear esa red de cuidados. Y para eso también se ha creado la figura del Bidelagun, que seríamos nosotras, que somos las personas que vamos a ayudar en ese acompañamiento. Además vamos a capacitar a los Ausosains para que puedan saber sus funciones y a dónde pueden mandar esa información tan necesaria para que las personas que están en soledad no deseada no sigan manteniendo ese deterioro cognitivo y no avance en ellos, que puedan llegar a tener pues por estar en soledad no deseada. Ekilur proiektua da ordainketa sare propio bat sortzeko proiektu bat. Guk eratu dugu kooperatiba bat, herritar kooperatiba bat irabazi asmorik gabekoa, eta daukagu Espainiako bankuko lizentzi bat dirua manejatzeko. Orduan sortu dugu ordainketa sistema propio bat, biza, txartelak eta holakoa dauzkaten sistemaren berdina, baina sarea eratuko dugu bakarrikan Hego Euskal Herri mailan, eta bakarrikan gure ideia da izatea bertako dendarientzako sare propio bat. Gure helburua da saretze prozesu hau hasi hemen Hernanin, proiektu pilotu batekin Hernani burujabe proiektuaren barruan, eta gero Hego Euskal Herri guztira zabaltzen joatea pixkanaka. Helburu hau izanik, zertarako nahi dugu ordainketa sistema sare propio bat? Gehien bat bertako ekonomia eta bertako dendariak babesteko. Hainbat herritar hurbildu dira azokara proiektu horiek ezagutzera eta horiei buruzko informazioa jasotzera. Giro ederra sortu da denak helburu berarekin, herri burujabeago baterako bidean. Eta jarraian kulturari atea irekiko diogu, Irati Agirrazkuenaga aktorearen eskutik. Irati, eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion, Leire, eskerrik asko. Beno, Kulturaz Blai datozkigu datozen egunak eta asteak ere, besteak beste esaterako zinegoak, Bilboko LGTB, zinema eta baita ere arte eszenikoen jaialdia, asteko atzera kontua hasi da dagoeneko. Hori da, bai, ondo esan duzunez, dagoeneko ostiral honetan hasiko dira lehenengo ekitaldi batzuk, naiz eta ofizialki jaialdia astelenean hasiko da, etsailaren 28 emango diote hasiera zinegoak, Bilboko LGTB gay zinema eta arte eszenikoen jaialdi honi, eta martxoaren 7 bitarte hainbat ekitaldi izango ditugu. Esan bezala, astelenean emango diote hasiera, eta hasiera Bilboko Arriaga Antzokian egingo duten inaugurazio ekitaldiarekin emango diote. Inaugurazio ekitaldi horretan zinegoaken ohorezko saria emango dute, aurten ohorezko sari hori Albertina Carri zinemagile argentinarrari emango diote, jaialdiko zuzendari artistikoek nabarmendu dutenez, Albertina Carrik batez ere begirada hegemonikotik kanpo dauden gai guztia ikusgarritasuna emateko gaitasun horregaitik emango diote sari hau, eta horrez gain, sexualitatea beste normatiboak ez diren patroi eta jarreetatik baita ere aztertzearren bere ikusentzunezko proposamenetan. Beraz, hori otsailaren 28an eta egun bat lehenago, hau da bizperan, otsailaren 27an igandean, Carriren 2018ko pelikula bat emango dute BBK sala aretoan, BBK aretoan horre Zelanda Bilboko kale nagusian, Las hijas del fuego filma emango dute arratzaldean, eta horren ondoren solasaldia ere izango da Carriren eta Irantzu Barela kazetari eta ekintzaile feministaren artean. Horrez gain, beste ekitaldi batzuk edo beste ekintza batzuko lan programazio osoa hasi baino lehen, larun batean esaterako otsailaren 26an. Nola izan boiera euskaraz, Euskal Opil hiztegia izeneko ekitaldia izango dugu, edo solasaldi errezitaldia izango da, Amaia Alvarez, literatur irakasleak eta June Fernandez kazetariak prestatutako errezitaldi horretan, eta horretarako, arlo desberdinetako euskaldun kuirrak ere gonbidatu dituzte bertan parte hartzeko. Euskarazko filmak ere izango dira, esaterako martxoaren 4ean, Iluna Barrean esan, Xabier Ballinaren filma, bertan Urkoren bizitza kontatzen dugu, Urko Segi Gazte erakunde politikoko kidea da, eta bere bizitza pribatua eta
publikoa kontatzen digun filma da, gaztelerazko azpidatziak izango ditu. Eta horrela, egitarau zabala, zinegon.com web orrialdean ikusi dezakezuen bezala. Eta antzerkian beste jaialdi bat ere aurreikusita, honako hau Ipar Euskal Herrian, ibilki zikloa hain zuzen ere, Euskal Kultur Erakundeak antolatutakoa. Hori da, EKEK, Euskal Kultur Erakundeak, aurten ere ibilki zikloa aurkeztu du eta aurten gainera azpimarratu dute batez ere euskarazko antzerkiari emana izan diotela bultzada, euskarazko antzerkiaren edapenari. Eta horregaitik, hainbat ikuslek otsailetik ekainera bitartean euskarazko antzeslanak ikusteko aukera izango dute, Baionan, Bidarten, Ziburun, Hendaian, Maulen, Donibane Loitzunen eta baita Azkainen ere. Eta esaterako otsailaren 23an, hau da asteazken honetan bertan, Ziburun, Sake Production Lur izeneko antzeslana ikusteko aukera izango dugu. Eta hortik aurrera, apirilaren 2an adibidez Azkainen, Utz Teatro eta Arte Dramaren atzerrian Lurra Garratz, Laura Penagos, Kolonbiar jatorriko aktore euskaldunaren bizipen eta kezkak agertzen dituen antzeslana, pixka beranduago Azkainen baita ere 3an Amua, Asut konpainiarena, Fuse Anaiak eta Maite Larburuk gorpuzten duten antzeslana, eta maiatza eta ekainera bitarte ere jarraitzen du zikloaren agendak. Horretarako egitarau osoa EKE Euskal Kultur Erakundearen webgunean ikusi dezakegu, eke.eus, esan bezala iparraldean ere badaudelako euskarazko antzeslanez beteta holtza batzuk. Eta bestalde baita ere, korrika kulturalaren baitan antolatutako ekintzak, datozen egunetarako zer daukagu Irati? Bai, badakigunez aurten korrika Amurriotik Donostira bitarte ingo da, martxoaren 31an hasiko da, martxoaren 31tik apirilaren 10era, eta korrika kulturala berez antolatzen dute, korrikaren alde egindako lanagaitik, jendarteari nolabait zerbait eskaintzeko, ez da, AEK-tik. Eta horrela, euskal kulturaren askotariko adierazpideei ere, bazter desberdinetan, presentzia emateko. Aurten gainera, 23. korrikan ikusial izango dugu, baina aurten kultur sorkuntzarako beka atera dute, eta lehiaketa bat egin zen, eta horrelako aukeraketa bat egingo da, horiek 23an ikusiko ditugu, baina 22. edizio honetan ere baditugu kultur ekintzak, eta adibidez Mungian gaur bertan Uinak dokumentala ikusteko aukera izango dugu, Txakur Gorria Sormen kolektibo kidek sortutako dokumentala da hau, 9 ahots batzen dituena, eurek esan bezala, bazterreko ahotsak batze dituzte, eta ahots hoiei esker, 9 paisaia linguistiko eta paisaia emozional ezagutzeko aukera izango dugu. Berez dokumentala urtarriaren 28an estrenatu zen Laudioko Aiaraldea ekintzen faktorian, bertan estrenatu zen korrikaren 22. ekitaldi honen aurkezpenean. Baina, esan bezala, hemendik aurrera ere, Mungian, hori gaur, gero asteazkenean Bakion ikuste aukera izango dugu, hori baino pixka beranduago martxoaren 10ean Barakaldon, Klara Kanpamor kulturgunean, eta martxoaren 31 arte ere egongo da toki desberdinetan dokumentala ikusgai. Eta dokumentalaz gain, beste ekitaldi batzuk ere antzeslanak adibidez. Oiar bat dago zure teilatuan antzeslana egongo da Elorrion, martxoaren 3an, Nekatuak Anton Telleriaren bakarrizketa kasunetan Lekunberri, Nafarroan, eta 12an, hau da egun berean, martxoan 12an Lekunberri, baina egun berean tabernaria izango da Mungian. Antzeslanez gain musika ere, eta bat aipatzearren, ez losatzearren gehiagimen, DJ Bullen emanaldira bertaratzeko aukera izango dugu esaterako Miarritzeko gaztetxean martxoaren 18an. Egitarau potoloa beraz korrika kulturala horretan, eta bestalde baita ere erakusketak ere badira egunotan, horietako bat baginen bagara, ez da emakume artistek egindako lanak barnebiltzen dituena, Donostiako San Telmo Museoan ikusgai izango dena. Bai, hori da, ikusgarritasun ezaren logikak, deitzen da San Telmo Museoan Donostian ikusgai dugun erakusketa, martxoan 13 arte egongo da ikusgai, eta erakusketa honetan emakume artistek egindako lanak bildu dira, batez ere San Telmo Museoko eta Gipuzkoako Foru Aldundiko bildumetakoak. Aizea Barzenilla eta Garazi Antza dira komisarioak, eta berez erakusketa honen helburua emakume horietako asko ezezagunak egiten zaizkigun arrazoien logiken inguruan hausnartzea da, ez da? Zergaitik zaizkigun emakume horietako asko ezezagun. Azkenean, eskultoreak, ilustratzaileak, jostunak, zeramikagaileak,
horrelako emakume asko ibili dira beti sorkuntzan, baina gutxi izan dira artearen historia gero aitortu dituenak, ezta? 18. mendetik esaten zaio, gabezi hori dela emakumeen ezaugarrengatik, biologiarekin lotu izan dituzte, eta baina gaur egun dagoeneko azken urteotan emakumeen arazotzat hartzen zena artearen historiaren arazoa dela ere argi geratu da. Eta testuinguru horretan museoek eta bilduma publikoek paper esanguratsua betetzen dutela, esan izan dute antolatzaileek, ezta? Mendeetan diskurso patriarkalaren parte izan ostean museo asko ari direlako sistema horretan euren rola zein den edo euren rola zein izan behar duen horren inguruko gogoeta egiten. Eta museoa berez irekita egongo da, martxoaren 13 arte dago erakusketa esan, aste hartutik igandera bertaratzeko aukera dugu, bizita gidatuak ere badaude doainik, behin museoaren sarrera hartuta, baina horrez gain gainera, San Telmo museoa aplikazioa jaisten badugu mugikorrera bertan ere audiogida bat izango dugu doan, beraz nahi eran erabilezakegu, nahi dugunean joan, eta audiogidaren bitartez erakusketaz gozatu. Iratiak Errazkoenaga, mila esker, proposamen interesgarri guzti hauek gurera ekartzagatik, hurrengon arte. Eskerrik asko zeuri leire, hurrengon arte. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia. Orain arte. Eta egunero legez elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia. Eguerdion eta ongi etorria Amaika telebistara. Kaixo eguerdion, eskerrik asko. Lehenik eta behin ezan behar dugu, atzokoan omenaldia egin behar izan zenutela, Fernando Buesa PSE-ren agintaria izandakoari, eta baita ere Jorge Diez, bere bizkartzain izandakoari. Izan ere biharkoan 22 urte beteko dira, eta kil ez dituela. Memoriaren alorrean PSE-ren nahia zein da? Beti hemen gertatutakoa ez ahaztea, guretzako oso garrantzitsua izaten da batez be memoria mantentzia, hemen gertatutakoa belaunaldi transmititzea, batez be elkarbizikidetza sendo bat lortzeko eta eraikiteko, etorkizunari begira beti egiten ditugu adierazpen guztiak eta aktu guzti hauek, baina iraganekoa pasau dana ahaztu barik. Guretako funtsezkoa da hemen gertatutakoa oroitu eta hildakoei omendu. Beste gai batzuei helduta, hezkuntza legeari buruz. Momentuz, ez dago akordio zabalik. EAJaren eta EH Bilduren artean badirudi baiez, badagoela nolabaiteko akordio bat, baina PSE eta EAJaren artean, Jaurlaritzaren kideak diren alderdien artean, esan duzu, ez dagoela akordiorik, ez dakit artean euskararen ikuspegia ez duzuelako partekatzen, euskara ardatz izatearekin ez daudetela ados, nolabait, zer gaitik? Ez, lehendik eta behin, abiadura puntua izan beharko litzateke bi bazkideen arteko ituna eta akordioa, eta konprobatu egin dugu, pasatako asteetan, batzordeko presidenteak aurkeztutako idatzia edo basea
etzela bion arteko adostatutako tekstua, ezta? Hortik abiatuta uste dugu hori adostu egin behar degula, ekarpenak egin beharko ditugu, epea dakagun martxoak laur arte, eta hor epea euki behar dugu, bi bazkideen arteko adostasun bat lortzeko egin beharreko ekarpenen inguruan. Eta hortik abiatuta beti funtsezkoa izan behar da, bi bazkideen arteko itxuna, ez da, testu artikulatuan ere hori horrela izan behar da. Guk euskararen inguruan ez daukagu inungo arrazorik, ez da gutxiago ere. Eta hori ez da gakoa, guk beti esan dugu euskara, hor, alako pilar baten moduko izan behar da, baina ez da izan behar ardatz bakarra, baizik eta beste ardatz bat, ardatz desente daukagu, eta gai honen inguruan beti izan dugu adibidez, ardatz publikoa importantea dela, batez be guretako eskola publikoa oso garrantzitsua delako eta hori lehentasunen behar jakolako. Irakasleen emaitzei ere hor beste ardatz nagusi bat ere badaukagu, logikoki kezkatuta gaude, eta guk nahi dugun errendimentu hobeagoa, etekin hobeagoa atera bar jakula irakasleen emaitzei. Eta beste alde bat ere, logikoki beste ardatz bat euskara da, baina esan deun bezala ez da ardatz bakarra, gero baita ere beste ardatz garrantzitsu bat da ikastetxe bakoitzak bere autonomia eukitea, bere eredua moldatzeko, bere egoera soziolinguistikoa ikusita, baina hizkuntza ez da hezkuntzan halako gerra bat sortu behar luken gauza bat guztiz kontrakoa baizik, ez da? Hori beti batu behar gaituen gauza bat da eta guretako euskara ez da inoiz izango arazo bat guztiz kontrakoa. Aipatu duzu euskara bai, baina bestelako ardatz batzuk ere kontuan hartu behar direla, besteak beste titulartasuna aipatu duzu. Zuen ustez itunpekoekin zer egin beharko litzateke? Itunpekoak garrantzia dauka gure sisteman. Logikoki, Euskadin dakagun sistema, ez daka antzarik beste sistema batzuekin, sistema oso berezi bat daukagu eta logikoki hezkuntzan dakan pisu oso importantia da. Hortik abiatuta, gure ustez, logikoki lehentasuna publikoak eduki behar dago. Publikoan beti gauza bat emoten da, ez da, berdintasuna. Ume guztiak aukera eukitia hezkuntza, kalitatezko hezkuntza bat eukiteko, ez da, eta berdintasun hori beti aurrera eraman behar da, eta berdintasun hori publikoari beti lehentasuna emon behar jako. Logikoki gero itunpetun ikastetxeak ere bere garrantzitzabe badakate, ez da, hori ere landu egin behar da, eta bere protagonismoa hor egon behar da, baina lehentasuna beti publikoari emon da. Lehen aipatu duzu EAJarekin gai honetan hezkuntza itunean adostasunik ez dagoela momentuz, orain arte duela aste batzu arte bazirudien baietz bazegoela akordio hori, Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak berak ere sorpresa sartu zituen zuk esandako adierazpen horiek. Alderdiekeriak alde batera usteko eskatu du baita ere, harremanak ukituta daude? Ez da gutxiago ere, eta ez dut uste hau alderdikeri gai bat denik, ez da gutxiago ere, hau zentzuzko gai bada, ez da? Karo, adostasun bana bageneukan. Eta adostasun hori paper batean zegoen, eta hortik ateratzen bagara, edo batzordeko presidenteak beste gauza bat aurkezten badau, logikoki hori ez daka gure oniritzia. Orduan, uste dugu, logikoa dena, esatia da, gu pentsatzen duguna idatzi horren inguruan, eta ez gaude bat be ados, idatzi hortan jartzen zauen gauza askorekin. Beraz, orain adostasun bat lortu beharko dugu, presidenteak aurkeztutako paperaren, idatziaren inguruan. Ez dut uste hau alderdikeri gauza bat denik, ez da gutxiago ere, batez be, uste dotalako gai honen inguruan adostasun oso zabal bat lortu behar degula. Eta hori ez da alderdikeri bat guztiz kontrakoa baizik. Hemen berbeiten ari gara herri itun baten inguruan. Eta horretarako beste alderdi politikoak ere sartu egin behar dira. Aldeun eta alderdi gehien sartu behar dira. Beraz, alderdikeririk hemen ez dago ez da gutxia gore, bakoitzak bere eritzisa emoteko aukeria daukagu, batez be, desadostasunak dakagun einean, ez da, nik uste oso sanoa dela bakoitza pentsatzen duena espresatzea eta biztaleria jakitea bakoitza non daun.
Hezkuntza ituna alde batetik, baina lan erreformaren bozketa horrek ondoriorik ekarri du harremanetan? Ez, hori itunetik kanpo dago, gure gobernu itunak horrek ez du gai horri heltzen, eta horren arabera, bakoitzak nahi dabe nahi leike, ez da? Madrildik datorren gauza bat izan zen, gure ustez EAJak akatz oso izugarria eduki zuen gai honen inguruan, eta baina hori ez dago gure itunetan, beraz horrek ez du esan nahi, hau halako krisirik edo hainbeste berbein krisi bat danik ez da gutxiago ere, hor gure posizioa argi eta garbi zegoan Espainiako gobernuko lidergoa gurea dalako, eta gero EAJak berek nahia espresatu zuen, eseskoa emon zuen, arriskua handizan jarri zuen erreforma laboral hori, eta hori bai, guk akatz moduan ikusi egin dugu, hori ez dugu ukatuko, baina hori dakagun itunetik kanpo gelditzen da. Beraz, oraindik asko gelditzen da, baina Euskadiko Udal eta Foru hauteskundetara begira, EAJ izango da berriro ere lehentasunezko bazkidea koalizioak egiteko? Bueno, gure aldetik beti esaten dugu, ondo doiazen gauzak errepikatzia ondo dagoela. Gero bakoitzak ikusiko dau, nun daun, ala nun ez daun, ez da? Gure ibilbidea oso argi daukagu, gainera pisu espezifiko dakagu udaletxe askotan, batez be Gipuzkoan. Gure nahia beti izan da egonkortasuna emotia instituzioi eta hortik ez gara urrunduko. Alde batetik hori, egonkortasuna eta beste aldetik elkarbizikidetza. Hortik abiatuta, nik uste nahi dabenak batu, Alderdi Sozialista beti prest egongo da. Ez dakit EAJaren nahia zein izango da. Akaso berai galdetu egin behar jako, bazkide nagusia guk izango garen, beste bazkideak bilatzeko aukeria edo asmoa dakaten. Galdera hori, uste dut oso interesgarria izango litzatekela EAJari eitea, ea zer dinoen. Beste bazkide batzuk pentsatzekoa da agian EH Bildu hori buruz ari zarela, gogoratu dezagunez aurrekontuetan beraien abstentzioa eman zutela, hezkuntza legerako ere ikusi dugu zenolako posizioak dituzten, gertukoak EAJarekin. Abenduan adierazi nuen EAJaren eta EH Bilduren arteko itunari aukera gehiago ikusten zenizkiola ezkerreko hiruko bati buruz. Azken aldean gertatutakoak hori berresten dute? Bai, zergatik ez, ez da, eta beste egunean ere lehendakari jaunak estatus berriaren inguruko eztabaida ere berriro ireki egin zuen, eta ez dakit zen nahi eukiko daben EAJak, ez da, baina arrisku hori beti dago, hor gainean, ez da, beste garaietan ikusi egin dugu hori posible dela, pasatako legealdizan ere gainera estatus berriaren inguruan akordio oso garrantzitsu bat lortu zuten, beraien artean, eta arrisku hori beti dago, eta horren aurrean beti esaten dut bermerik egokiena Alderdi Sozialistari bozkatzia dela, ez da, baina bai, arrisku hori hor dago. Arriskutzat jotzen duzu estatu berriaren eztabaida? Uste baietz, batez be, gai sozialetan ez dut uste halako arriskurik da honik. Batez be, uste dut gai horietan adostasun zabal bat lortzeko aukeria daukagulako. Eta hori agerian dago, eta hortan ibili beharko ginateke denak. Gauza identitarioak maigainean jartzen badira, hor bai arriskua daola. Hor sakabanak eta oso klaro bat daolako, eta hor arriskua benetan daolako. Orduan, galderia da, nun nahi dabe jarri azentoa, ez da? Gai identitarioetan, ala gai sozialetan. Gai sozialetan izango balitz, nik ez dakat inungo dudarik, hor estatutuaren berritzapena oso egokisa izango litzateke, oso ona izango litzateke, eta arata gehiago posible izango litzateke. Eta hori da, uste dut, oinarri nagusia. Hortan, egon beharko ginateke denak. Autodeterminazio eskubidea mahai gainean jarriko balitz, zein izango litzateke PSren jarrera? Beti esan dugu, hortan ez gera lasartuko. Ibilbide hortan, eta batez be, erabakitzeko eskubidea, soberanismoari bidea irekiteko baldin bada, sozialistak ez gara hor egongo. Estatus berria hitz egiten ari dira, baina dagoeneko oraindik ere aurrekoa, estatutua bete barik dago. Zer ari da utz egiten eskualdaketak tantaka etortzeko?
Isagai guztietan gauza teknikoak edo juridikoak, ez da? Borondate politikoa oso garbia dakagulako eta Espainiako gobernuak agerian laga dago hori, ez da? Gure borondate politikoa estatutuarekin kunplitzea da eta alden heinean eta alik eta azkarren adostutako egutegiaren arabera eskumen guztiak Euskadira ekartzia da, ez da? Eta hortan gabiz lanean jotake gainera, eta ez dago inungo dudari borondate politiko osoa dakagula. Gero hortik abiatuta, askotan gertatzen dana, arazo teknikoak eta arazo juridikoak egoten direla, eta guk ere oso argi daukagu gai hauek bihardan moduan ekarri behar direla. Hemen akatzeik emoteko aukeria ez dago. Beste alderdi batzuk bat dago zelako prest, konstituzionalean errekurtsoa jartzeko. Orduan, hori ondo egitea gura dakagu, bihar da moduan ekartzia dakagu hori ez gertatzeko eta errekurtsoen bidez hori pikutara ez bidaltzeko. Beraz, gauzak bihar da moduan eta segurtasun juridiko osoz ekarri behar dira Euskadira. Laster etorriko dena dirudi bizitzeko gutxieneko diru sarrera, baieztatu dute eskualdaketa horixe, laster iritziko dela, baina inork ez du data zehatzik ematen. Hori normala izaten da, data jarri eskero beti denak datari begira egongo ginateke eta dinodan moduan, gauza bihar da moduan ekarri behar dira, segurtasun juridiko osoz, eta ez dakat inungo dudarik hori hemendik itxira gertatuko dela, ez dut eperi jarriko, baina egizia esan da, ez dakat inungo dudarik etorriko dela, eta gainera etorri dela osotasunean. Guk eskatu egin genuen alderdi sozialista moduan, Euskadiko alderdi sozialista moduan eskatu genion Espainiako gobernuari hori osotasun osoz etorri behar zela eta horrela izango da. Baina gauzak bihar da moduan egiten ari dira, soseguz, eta segurtasun juridiko osoz, enkaje juridikoa oso garrantzitsua da, eta hor dago gakorik handiena, baina hori hemendik itxira posible izango da, zorionez Euskaldun ondako. Madrilek eta Jaurlaritzak sinatu dutena bai, izan da HTA Bilbora eta Gasteizera etortzeko sarbideen protokolo hori, nola baloratzen duzu? Oso positiboki, ez da, argi eta argi dago, sozialistak Espainiako gobernuan eta Euskadiko gobernuan gauzenean proiektu honi bultzada izugarria ematen jakuela. Hori gertatu zen Patxi Lopezen gobernuat eta oin ere gertatzen ari da. Konpromesua da, Euskal Sozialisten konpromesua eta baita ere Eusko Jaurlaritzaren konpromesua. Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak sinatutako protokoloan ere hori agerian gelditzen da eta uste dut oso positiboa dela, batez ere garraio sostenible baten aurrean gauzelako eta uste dut Euskadiren modernizazioarako aurrera pausu izugarria delako. Madrilera begira ere jarriko gara, izan ere duela egun batzuk estanda egin zuen, PPren baitako krisi horrek publikoki estanda egin zuen, ondorioak oraindik ere ikusteke daude, baina 2019ko argazki horri helduta, alde batetik Pablo Casado kolokan dagoela esan daiteke, bestalde Pedro Sánchezek hor jarraitzen du, eta bestalde Pablo Iglesias eta baita ere Albert Rivera dagoeneko politika utzi dute, ez? Zenolako hausnarketak egin dezakezu honen gainean? Politika olako txia da, ez da? Eta askotan pertsona askok eta komunikabide askok esaten dute Espainiako gobernu aula zela, lidergo bariko gobernu bat zela eta agerian ere gelditu dela hori ez dela horrela, ez da? Eta Pedro Sánchezen lidergo oso solido eta oso potente bat dela. Hortik abiatuta ere, esatia daga nahi ez jatala gustatzen, gustatzen beste alderdien krisietaz berbaitia, batez be gure alderdixan ere, noiz benka krisiak egoten direlako, eta ez jatalako gustatzen beste gure alderdixan gertatzen diren gauzetaz berbaitia, ez da. Baina bai egisa esan da, nahi kezkatzen hauela. Kezkatzen hauela, eskerran ez da olako beste alternatibarik alderdi sozialista baino, baina eskuinean badaola beste alternatibat, eta alderdi popularren alternatiba Vox da. Eta alderdi popularra ahultzen bada, dakaun arriskua Voxen gorakada bat sortzia dela, eta hori asko kezkatzen gauti. Hori izugarri kaltegarri izango litzatekeela Espainiako demokraziarako eta Euskadirendako bebai. Orduan, nik espero dotana da alderdi popularrak zentzutasunez jokatzia eta naiz eta gauza larri baten inguruan berbain, ze azkenian espionaje gai bada, baina harata gehiago, ustelkeri
gai bat dakatela eskuen artean, aratagiago esango nuke hemendik aurrera Vox ez indartzeko aukeria bertan bera lagatzia. Guretako oso kezkagarria da Voxen gorakada eta honek dakartzan eragina kaso hori izango litzateke. Bestelako irakurketa hori izango litzateke Pedro Sánchez irauten duela, Pedro Sánchezek hor jarraitzen duela, sendo nolabait esateko, horrek on egiten dio PSE-ri? Nik uste dut baietz, beti onuragarri izaten da Alderdi Sozialistak egoera honian egotia eta lidergori eukitia, uste Pedro Sánchezen lidergo oso solidoa dela, gainera hor unitatearen inguruan, oraintxe bertan Alderdi Sozialista eta Pedro Sánchezen inguruan eta proiektuaren inguruan oso sendo gaude, unitatea agirian da eta hori oso garrantzitsua da beti. Alderdi Sozialista Espainia mailan ondo badoa, Euskadiko Alderdi Sozialista ere ondo joaten da. Gurera bueltatutan, duela 3 hilabete hartu zenuen idazkari nagusi kargua, beste alderdi batzuekin ari zara bilerak egiten, EH Bildurekin tarteko, zuen ikuspegia argi utzi zenituen? Bai, baina gauza askotaz berba egin genduan. Gure ustez hori normaltasun politikoa da, eta ez da gau inungo arazorik EH Bildukin, bere hitzara joan, aneseri eta beraiekin gai politiko guztietaz berbaitea. Ez da, uste dut hori normaltasuna dela. Gainera, alderdi guztiei eskatu egin genien bilera hori egitea, eta dan hori, ni barriza nintzanez, eskatu genien bere egoitzetan izatia. Orduan, ez da gau inungo arazorik, denei eskatu egin diegu, ondino, Vox ez eskua emon gaitu eta alderdi popularraren bileri asain dakagu ondino, baina bestiekin gauza bera egin dugu, hori normaltasun politikoan hori normalena izaten da, eta nik uste dut hori kontestu hortan ikusi behar da. Dena aipatu zenuen, EH Bildurekin adostasun sendoak edo itun sendoak edo koalizioak egiteko oraindik ere falta dela, urratsak egiteke daudelako bizikidetzaren aldetik. Bai, eta arlo hortan guk ez da gau ezer egiterik, beraien eskuetan dago aurrera pauso horiek emotia, baina horretaz aparte ere beste gaietaz berbai genduan. Guretako ere funtseskoa da gai sozialistan EH Bildu parte hartzea eta leku askotan aurrera pausoak emoten ari dira gai horien inguruan. Beraz, nik uste arata gehiago akordio puntualak hor daoz, udaletxe batzuetan ere, baina logikoki gobernuak sinatzeko aukeria ondino edo egoeria ez da ondino presa arata gehiago joateko. Patu dugu, ez da egun baino gehiago, bete dituzu dagoeneko PSeren idazkari nagusi giza, kargua hartu zenuenean, berretzi zenuen zure helburu nagusia, Eusko Jaurlaritzaren buru izatea, nola ikusten duzu horretarako bidea? Bueno, beti esan dugu helburu hori ez da epe txikiko helburu bat, baizik eta epe ertaineko edo epe luzeko helburu bat, ez da, poliki egunero lan egiten, dihardugu hori lortzeko eta horretarako ere funtseskoa da alderdi guztiekin berbaitia eta agente sozial, sindikatu eta mugimendu sozial guztiekin berbaitia batez be herri proiektu bat eukiteko eta hortan gaoz herri proiektu hori eraikiten, gure proiektua eraikiten hori posible egiteko. Badakigu eta kontziente gara ez dela erreza izango eta horretarako dezentasko lan egin beharko degula, baina borondatea eta ilusioa hor dago, beraz, horrekin dena gainditzen da. Azkenik gai sozial bati heldu behar diegu, izan ere azken aldian berria izan da ez, nahiko sonatua, adinekoek pairatzen duten bazterketa batez ere eredu eta eremu finantziarioan, ez? Bankuek aurrez aurreko arreta kendu dutelako, hainbat murriztu dituztelako euren ordutegiak eta baita ere sukurtzalak itxi dituztelako. Horren aurrean PSEek ekimenak aurkeztu ditu udaletan, zertan dira? Batez be, bankuei eta beste erakunde batzuei eskatzia lehen zeuazen zerbitzu asko berreskuratzia, hor berritxaizugarria ikusten dugu, askotan gai digitaletan eta modernizazioan aurrera egitea gauza hauek ere ekartzen gaitu, berretxa hori, badakigu gainera Euskadi adina nahiko altua dela eta gai hauek ezin dira alde batetara laga. Lehenik eta bain eskatu egin diegu agente horiei, batez be, zeukaten zerbitzuak berreskuratzia,
hori, bretxa hori ez haunditzeko eta gero hortik aurrera, beraien borondatea ikusitza, baita ere kontsumitzaileen inguruan eta Eusko Jaurlaritzak zer prestatzea pentsatzea gau hortan dagoia lantzen gure sailburua den Javier Hurtadok eta uste duen mendik itxira zer eukitia batez be bretxa hori haundiago egiteko, gitxitzeko eta pertsona horiek zekaten zerbitzua berreskuratzeko. Ikusiko da zertan gelditzen den, Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzera. Zuei, egunon. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Nekani Gartzia eta Esti Linares izango ditugu solaskide, orain arte. Geuretik sortuak udalbiltzak sortutako kultura proiektu bada. Euskal kultura eta euskal sortzaileak sustatzeko helburuarekin abiatu zen euskal kulturaren egoera larria zela ikusita eta are gehiago COVID-19ak eragindako une honetan. Proiektu honetan 3 modalidade, 3 atal nolabait lantzen dira, bata da literatura, bestea da antzerkia eta bestea da zinemagintza, film laburrek egitearena. Hasieran artistentzako beka deialdia atera zuten. Bertan izena eman zuten 73 artisten artetik 26 izen izan dira hautatuak. Horietako bat Maitan Eperez sortzailea da. Nik proiektu bat aurkeztu nuen bertan eta aukeratua izan zen. Orduan aukeratua izate horrek suposatzen zuen 3 asteko egonaldia egitea haiek egokitutako herri batetan. Eta bertan aurkitutakoarekin edo bertan, deskurritutakoarekin, horrekin artelan bat edo sorkuntza prozesu bat garatzea. Perezen kasuan literaturan hautatua izan da. Nire helburua eleberri labur bat idaztea izan da. Eta egokitutako herria Amasa Bilabona izan da, orduan bertan egon nintzen 3 astez bizitzen, sakon gainera, eta jasotako gauza guzti horiekin eleberri labur bat idatzi dut leku bat omen zuen izena duena. Eta parte hartzen duten beste hainbat herrietan, beste hainbeste herrietan, 26 herrietan landu eta sortu dira gaur hemen aurkeztu ditugun proiektu guzti hauek edo sorkuntza lan guzti hauek. Egonaldi horien ondoren 5 antzerki lan, beste 5 film labur eta 2 liburutan bildu diren 16 literatura pieza sortu dira orotara. Maitan Eperez oso eskertuta agertu da proiektu honek eman dion aukeraz. Oso pozik noski, niretzat iruditzen zait sekulako aukera dela, ze askotan, sorkuntza lanetan eta askotan sorkuntzari ematen diogun denbora oso laburra izaten da, askotan beti emaitzara goaz oso azkar, ni antzerkilaria naiz eta antzerkian ere beti gertan zaigu, epeak dauzkagula, eta sorkuntza prozesuari horrelako garrantzia ematen dion proiektu bat oso eskertzekoa da. Gainera, euskaraz sorkuntza zerotik egin ahal izateko aukera eta horretarako inguruak babestea, laguntzea, bultzatzea oso baliagarria eta oso berezia izan da niretzat, eta ni oso eskertuta nago. Eta orain, behin sorkuntza lan hauek eginda, herrietako egindako egonaldietan, orain hasiko da edo hasita dago jadanik, hauen erakustaldia eta ikusteko aukera. Herriz herri izango da sormen lan guzti hauek parte hartu duten udalerri horietatik igaroz, eta beraz orain lan horien emaitza ikusteko garaia iritsi da. Eta egunero legez, solasaldiarekin hasiko gara, eta gaurko solaskideak ditugu alde batetik Nekane Gartzia, eguerdion. Eguerdion. Eta bestalde Esti Linares, eguerdion. Kaso, eguerdion. Madrilera begira jarriko gara, izan ere zurrunbilo politikoak ez duetenik, azken egunotan aski esonatua izan den zurrunbilo politiko hori, Casado eta Ayusoren artekoa, inoiz ezen alarakorik gertatu Peperen baitan publikoki behintzat, beraz, zer esana ematen du eta soka luzea ekartzen ari da. Egunetik egunera, ordutik ordura ia berriak aldatzen ari dira, egoera aldatzen ari da, beraz, saiatuko gara hemen egiten hausnarketa sakona, baina ez dakitzen puntura arte, Inigo Adurizenaren izan dugu gurekin, eldiario.eseko kasetaria da bera, eta horrela egin du egoeraren irakurketa berak. Berak filtratutako espioitza kasu hori, badirudi lehenetsi dela,
ustelkeria kasua baino, ez? Eta gogoratu beharra dago hemen sakonean dagoena dela Madrileko komunitate autonomoak kontratu bat eman ziola Ayusoren familiaren laguna zen lagunaren enpresa bati, eta enpresa horrek komisio bat ordaindu ziola bere anaiari, ez? Eta hori da muinen dagoen kasu larriena, ez? Baina badirudi eskuineko komunikabideak ikusten baldin baditugu, atzo adibidez Genoan egontzen manifestaldi hori ikusten baldin badugu, erru hori Casadorena eta bere zuzendaritzaren era, ez? Eta, bueno, egia da, baita ere harakatu behar izango dela, ez? Eta ikertu behar izango dela, espioitza kasuren bat egon denala ez, Madrileko PP horretan eta Casadoren zuzendaritzaren aldetik, ez? Baina nik uste larriena ustelkeria kasu hori izango litzatekeela, ez? Eta orduan, nora ateratzen deni. Hortze Inigo Adurizek egindako irakurketa, izan ere azken egunetan Genobak iragarri du, espedientea itziko duela, ez duela ikartuko ustezko ustelkeria kasu hori, eta, bueno, egoera guztiz irauli dela, badirudi, orain Ayuso indartuta ateratuko dela guzti honetatik. Bai, alderdi mailan badirudi dana aldatu dela, baina, bueno, gero fiskaliara bidali dute paperak eta bar, eta ikusiko dugu ala gauzak aldatuko direla, ala ez, baina, bueno, behintzat, lehenengoz esatea, hori, kezkaz bizi kezkaz eta lotzaz bizi dut hau, ze azkenean, demokraziari ez dio favor handia egiten, azkenean gauze berbetan, hori, zer gertatzen dena Ayuso eta Casadoren artean, baina ez dugu ustelkeriari buruz hitz egiten, eta lortu dute nahi zuenak, ez azkenean, beste gauzari buruz hitz egitea eta ez ustelkeriari. Bai, eta bueno, mi orain dela, justo pasaden asteburuan egon nintzen Madrilen, ez da? Eta horrek zegoen giroa zen, bueno, pro Ayuso total, osea. Eta Ayusoren ez da, errealatoa eta egin den demagogia eta egin den dituzten estrategiak ikusi egin dugu, nola islatu egin diren beste, ez da, komunitatetan. Eta hor egin den mugimendua oso interesgarria da begira. Nik orain dela, justo, aste bat esan nien irikaslei. Nik uste dut, urrengo, ez da, PP-ko urrengo idazkaria izango dela Ayuso. Eta ikusten eban, eta gainera, pixka bat arago begirata, segurenik izango dela presidentea. Eta nola dagoen, eske da pasada bat, nola egiten dugu, nola egin den, ez da, gizarte mailan, zemotatako demagogia, pedagogia, eta gainera nola ematen duen perfila, eta gainera eske arago joango naiz, eta ikusiko doze horrelago joango dela. Erabiliko dote, izango dela, lehenengo emakume presidentea ez da, estatuan, eta horrela izalduko digutela. Gainera hori, puntu more hori gainera ipinita. Orduan, orain ikusi egin nebanean, ze gertatu egin zen, pentsatu, ostras, hor dago estrategia. Eta, klaro, nik pentsatzen, nola utziko dugu Madril, Ayuso, nola egingo du salto Casadoren aurretik, eta zer egin aldezaketen hori aldatzeko eta hori moldatzeko, hori ikusten ari dira, hainbat, badauzela, ez da? Hainbat aldaketak, eta ikusi egin dute, PP-koek ikusi egin dute, Ayuso daukalan, ez da? Bai perfila, errelatoa, eta nola jarduten duen, ostras, saldu egiten duela. Eta egia da, zen eta nik adibidez hori, asteburuan pasata Madrilen, ostras, berdin den zen alderdia donondik zetozten hainbat pertsona, nik, benetan begiratzen hemen, ostras, nola saldu egin den diskurtsoa, nola barneratu egin den, eta hori dagoen diskurtso maila eta dagoen azeptazio mailan horretarako, Orduan, ikusi egin nuenean, pentsatu egin eban, ostras, hori egin da mugimendu bat, hortarako bideratuta, eta gainera ez da ikusten badugu, ez da, urratzak eta PP-ko urratzak, ikusiko dugu, nola, gainera ipiniko dutela, eta gainera erabiliko duten, ez da, estrategia izango da, bueno, eta daukagu gutxienez emakume bat, eta gainera, ez da, eta hortatik bideratuko dituzte, eta ikusiko dugu, eta hori ikuserakoan, pentsatu egin dut, egira, esaten nebana, ostras, badirudi poliki joaten dela. Nik ez dakit, ez ebentzak alderdizale mailan edo alderdikiden giroan, bai, hori pentsatzen dute, baina PP alderdian barruan, nik uste testosterona gehiagiz dago, eta ez dute ikusten
pertsona kalean, zu taxiz bat sartzen baldin bazara Madrilen, konversazioa da, Ayuso, Ayuso, Ayuso. Baina, klaro, barne prozesuan nik uste agian Ayuso ez dela izango PP-ko bozera mailea edo liderra, ze behintzat hor dago Feijóo, Juanma Moreno, bebai, ikusiko dugu nola da, baina estrategia hori ona da, ona, haientzako, ze behintzat emakumeentzako ez dut uste ona denik, ze azkenean saltzen dute lehenengo emakumea, baina haien politikak ez dira diskurtso horrekin joaten, ez? Horretara dekogu begira adibidez Europa mailan, ez da, esan genuen Thatcher, esan genuen Merkel baitere. Merkel da adibiderik berena. Nola esaldu egin diguten, ez da, emakume bat ipintzea ez du esan nahi feminismo bat ipingo dugunik, baizik eta, dagoela emakume bat, punto pelota, ez dago zer gehiago esan guratzurik. Baina ikusten, ez da, herri giroa, ez da, herritarron giroa, ez dut esaten igual Euskadira eislatu aldezak egunik, baina ni bai Euskaditik kanpo nola dagoen errelatoa eta zemotatako, ez da, diskurtsoa barneratu egin den, eta batez ere ikusita nola beste komunitatetan Ayusok erabili izan dituen errelatuak eta erabili izan duen pedagogia bertaratu egin dituztela eta berriro erabili egin dute, eta ostras, eta gainera esan dugu, Josa marka un Ayuso, komentatu egin dugu asko, begira beste bat joan dela, ez da? Eta gainera gero politika egintzen, askok, pentsan, ez da, kamioian baita ere ipini egin dira. Eta hortatik, nola dagoen bideratzen, ez da, PPek egia da oso androzentrikoa dela, hor dagoen, ez da, gizontasunen poterea oso handia, baina PSOE gertatzen den badun, eta Podemosen, eta bueno, eskazkenean gure alderdiak oso androzentrikoak dira, eta egiturak bera nola daude zen estrukturatuta oso matxista, eta hortatik, hor dago, ez da, egoera, baina ikusiko dugu zen, eta badaukagu beste alderdi konservadore batzuk, emakume gisa bat ipini egin dela, eta oso salduak izan dira, hor dekogu Thatcher, hor dekogu Merkel, eta nik uste dut Ayuso izango dela beste bat, segurenik oso ondo saldu egingo dena, eta gainera, pixka bat ikusita historikoki ez da, gertatu egin dena, ostras, Ayuso izan da konfrontazio direkto adibidez, PSOeko egin dituzten estrategia pandemiarekin lotuta, eta hortatik da, estrategia oso ona, horren kontra jarduteko, eta da, ostras, eta ikusiko dugu krisi bat pasatuko dugula, eta hortatik dauzkagun utzuneak horretarako aprobetsatuko dutela. Bai, aztertzekoa da, behintzat, zenolako politika mota erabiltzen duen, zenolako diskurtsoak egiten dituen, eta zenolako baita ere karisma duen, celebrity moduko fenomeno bat gertatzen da Ayusorekin, beraz, aztertzeko modukoa, eta kontra jarrian, era beste aldean, Casado dago, oso desberdina duena, gaur-gaurkoz, orain, igual, agian gero ez, baina... Ez dirudiena, bere alderdiaren barruan ere babesik dituenik, ez? Zaten zuen pankartak ez, Casado. Azkenean, zoritzarrez, pentsatzen dute txartu egin duela, baina eske, klaro, hemen dago ustelkeria kasu bat, eta azkenean bera modu txar batean investigatu nahi izan du, baina azkenean ona da Ayuso, eta ez Casado, pizkat dela el mundo al revés. Baina, bueno, fanatiko moduan, karteletan jartzen zen, prefiero que me robe uno de los míos, besteak, baina, eta, bueno, populismoaren ardatzan doa, azkenean... Ezkerra zein puntutan gelditzen da, ez, honen guztiaren ondoren? A ber, hor ikusiko dugu nola jardungo duten eta zemotatako diskurtso erabiliko duten, uste dut, izango litzatekela estrategia ona, baina, bueno, tira, zer gertatzen da, klaro, hor, eske berriro joaten gara celebritira, ez da? Eta, klaro, da como Ayuso eta Casadoren kontra, eta ez da eskerra eskumaren kontra. Ez dago hor erronka, erronka da barne kontu gauza bat. Eta, klaro, hor sartzen baldin bazara, jendeak nola irakurri egingo duen, ez da, erronka hau izango, ez da, honekanek komenta egin duena, ez da, como, ostras, orain gertatu egin dena, da, como Ayuso, bueno, eske, egiten duena den Ayuso da superondo, osea, berdin da zer egiten duen, osea, esaten ditu gauza batzuk, ez daukata, ez da, baina, ondo eta gainera, baina, klaro, hor, bizka bat historikoki begirata zematatako perfilak izan dituen baita ere PPek, hor dekogu Rajoy. Claro, azto egin duguna, eta Rajoy da oso, osea, bale,
gizontasun ereduan, baina oso perfilekoa da. Oso perfilekoa da, eta begira zenbat saldo egin zen, jendarte mailan, eta ona zalako. Eta hor dekogu aitzitik edo atzean deko ona Ayuso da, badirudi ona dela, que es maja. Hori da, pertsona normal bat, eta hitz egin aldezak esuna berdan. Ez dela politika hor gainean dagoena, eta horrekin asko saltzen dute. Eta zer gertatu egin da Casadogaz, beste perfil oso desberdina dekola. Orduan, klaro, eskerrak izango luke hemen lekua? Bai, baina uste dut erronka ez dela eskerra eskuma. Erronka da, barneko gauza bat, eta hor bidea da, non posizionatuko den Ayuso. Botere estrategia ez, nola baita esateko, eta esan duguna ez, politikaren pertsonalizazio hori ematen ari dela, beraz, bestelako sakoneko gauzak alde batera uzten ari direla, eta besteak beste, alde batera uzten ari dena ere bada ustelkeria kasua bera, ez, edo ustezko ustelkeria kasu hori, zer gertatuko da, PP-ren badauka ez, kurrikulum luzea, horrelakoetan ere, aurreikuspenik egiteko? Zoritxarrez ez da, zer gertatuko, ze behintzat, kontratu emergentzia batean sartuta dagoenez, trampa asko egin aldira eta nik uste ez dela ezer gertatuko. Bueno, agian fiskalia zerbait izango du, baina kalean eta komunikabideetako mezuak azkenean berdin du, ze behintzat fan bezala daude danak, esatena ez da zer gertatzen, bera pandemian oso ondo egin duela, zeneukaten kainak tomatzeko asko zabalduta eta jaz dago ia problemarik. Orduan, ikusiko dugu, eta eskerrari buruz, nik uste zoritzarrez, gatazkau Ayuso eta bebai Vox asko aprobetxatuko dutela, ze behintzat ikusi izan genuen hori, Madrilgo parlamentuan, Mas Madrileko parlamentario batek lapikoa egiten jarri zen papera batekin investigadore moduan. Kontxo, gero esaten dute Madrilen ia eskerra ez dekola boturik, kontxo, horrekin ez gauz politikan edo bizitzan gauza horiek egiten zen, behintzak diru kopuru bat dakozu hilero ordaintzen zuen bote emaileek eta hori egitea pixkat lotxagarria da eta ez gauz eskolan edo... Klaro, gertatzen da, politika egintzen zemotatoko eruduak eta perfilak dekogun, ez da? Klaro, gero esaten dugu, ez gara politikan, ez da, edo ez dagoagun konfiantzarik. Hombre, ez dagoagun ereduak eta dagoagun profilak, ostras, aztertu egin behar ditugu, ez da? Eta nor sortaderazten digu konfiantza. Claro, hor dago lehenengo hausnarketa sakona, ez da, dala, baina, eta gero bestaldetik eta da, ostras, ustelkeri kasu baten aurrean oso garrantzitsua da, eta gero begiratu behar dugu hori dagoela politika gintzen eta ongizate estatuarekin lotutako, ez da, nola begiratzen dugun eta nortzuk egongo diren bertan. Eta hor atzean dagoena, da, ostras, egiten badugu horrela bomba de humo bat, eta azten gara, ez da, hainbat gauzei buruz hitz egiten, gauza bat eta beste, dena azten dugula. Demagogia balio du, eta ipintzea hor mai gainean hainbat, ez da, hori, tontakeri ez dakiz zer, besteak irrika batzuk egon direla, eta besteak ez dakiz zer, orduan usten dugu eta azten dugu guztia, eta hor bertan gertatzen da. Eta gainera hor baita ere, eta hemen bai daukagula arazo garrantzitsu bat, uste dut, estatu mailan eta baita ere, herritarron mailan, ez da kulturalki nola ikusten dugun ustelkeria. Alde batetik, ikusten dugu ustelkeria gertatuko dela politika egintzan, bai edo bai. Eta hori da onartezina, eta da zerbait ez duguna normaltzat hartu behar. Baina, zuk ez da taberna mailan hitz egiten dozu, noi hori buz hitz egiten dozunean, ezaten duzu, eske politikoak dira, eske, ostras, lapurtu egiten dute. Baina gaita ere, gero, eramaten dugu gure, ez da, kultura mailan, beti bilatzen dugu horrela, ez dakit, zirrikuritu bat, zerbait egiteko, ez da, edo, ordainzaina, ez kobratzeko, edo zerbait ez egiteko, orduan, hortatik, klaro, gure kultura mailan ustelkeria ez dugu txartu ikusten. Benetan ez dugu hain txartu ikusten. Normalizatu egin, ez? Oso normalizatu eta gainera politika gintzen pentsatzen dugu, bertan egon tema zara, egongo da.
egongo da, eta dagoenean beste kasu bat, esaten dugu, bueno, beste kasu bat. Baina, klaro, bertan dagoena oso garrantzitsua da, eta da nola jarduten duten, eta gero politikoek izango dutela entitate publiko bat, eta dira gure referenteak, eta horri buruz oso gutxi jarduten dugu, eta, klaro, egia da, estatu mailan ustelkeri kasu asko eta pila izan ditugu, eta konkretuki PPn. Eta gertatu eginda zerbait? Ez. Ikusiko dugu nola askatzen den korapilo hau, orain gurera bueltatuko gara, gurera itzuliko gara, hezkuntza ituna izpide, zuzen ere, izan ere, badakizue, azken egunotako eztabaida gai nagusietako bat izaten ari dela, bai Eusko Legebiltzarrean eta baita ere bai jendartean, kalean ere, kezka badago, itun honek datozen 30 urterako hezkuntza eredua markatuko dutelako, eta adostasun zabal baten bila ari dira alderdiak, baina momentuz ez dago adostasun hori. Ez da ere alderdien bazkideak diren alderdien artean, EAJaren eta PSeren artean. Gaurkoan gurekin izan dugu Eneko Anduza, PSeren idazkari nagusia, eta horrela mintzatu da. Funtsezkoa izan behar da, bi bazkideen arteko itxuna, ez da, testu artikulatuan ere hori horrela izan behar da. Guk euskararen inguruan ez daukagu inungo arrazorik, ez da gutxiago ere. Eta hori ez da gakoa, guk beti esan dugu euskara, hor, alako pilar baten moduko izan behar da, baina ez da izan behar ardatz bakarra, baizik eta beste ardatz bat, ardatz desente daukagu, eta gai honen inguruan beti izan dugu adibidez, ardatz publikoa importantea dela, batez be guretako eskola publikoa oso garrantzitsua delako eta hori lehentasunen behar jakolako. Hortxe Eneko Anduezaren hitzak, nola ikusten ari zarete ituna lortzeko bide hau? Bueno, ni bentzak bitxia iruditzen zait beti alderdi sozialistari entzutea ezatea, hori ez duela nahi hezkuntza reformari alderdien arteko gerra izatea, baina bentzat izan da bakarra kesa botatzen. Agian berak sortu dute pixkat hori gatazka edo gerra hori, behintzat besteok ez dute zer esan, nik uste hori, EAJak eta PSek daukatela instituzio mailan eta bebai gobernuan gobernuko akordio bat, hor uste dut sinatuta dutela hori haiek izan dituen gaiak eta bebai da desarduta hezkuntza reforma, orduan nik behintzat ez dut ulertu zergatik sortu dan orain hori pixkat gatazka EAJ eta PSren artekoa. Ikusiko beharko dugu nola sortatuko den. Egia da, bestaldetik hezkuntza itunarekin eta nola sortatu egin den, hor baita ere hartu egin behar dugu eskolak publikoa nahiko azerratuta dagoela. Eta orain dela guzti, egon nintzen, eta hier batzuk eskolekin ematen, eta bertan zeuden aholkularitza desberdin, eta baita ere irakasle berdinen. Eta hor baita ere dago beste gako bat, itunpeko eta publikoaren arteko ez da gakoak eta nola sortatuko den eta nola jardungo den. Eta hor esaten zutena publikoek izango zetela, ostras, gure galerak garrantzitsuak izango dire, ez da. Gero bestaldetik, ez da, euskararena. Euskararena beti izan da gure erronka. Eta gure erronka pertsonala Euskadi mailan eta nola suertatu eta nola bideratu zen eta gainera eta ikusita, ez da, daukagun egoera baita ere txikitzuekin eta nerabekin ikusi behar dugu euskarizazio prozedura egia da gero eta hezkuntza mailan euskara ez da oso normalizatuta dagoela, baina gero haien ez da espazio publikoan edo jarrera publikoan ez, eta ikusten dituzten youtuberrak ikusten dutena dena da gazteleraz, eta da zerbait irakasleek komentatzen dutena dela. Ostras, orain hitz egiten dute erderaz. Bagaude, ez da, espazio euskalduna izan dena, betidanik herri euskalduna izan dena, eta txikitxoei eta erandeabei erderaz entzuten diegu. Orduan, egia da hor dagoen beste erronka bat da nola suertatu euskara. Orduan, gainera oztopoak ipintzen baditugu eta gainera ipintzen baditugu horrela gako batzuk non ez gara pentsaten, ez bagara azten pentsaten horrelako erronketan, euskararekin daukagun lotura, tente jokatu egin beharko genuke, eta uste dute estrategiak eta hor PSek hor bilatuko beharko lukeen,
benetan euskara nahi badu bermatzea. Dauzkagu erronka asko, eta erronka horietan paratu behar gara, eta nik uste dut bezek behin nintzen ari dana da, estopo garrantzituta bat, eta gainera, ostras, ja daukagu, PP daukagu, bestelako ez da alderdiek, jadanik erronka horiek ez dutenak bermatzen, orduan uste dut, hori izan duten jarrera, nik pertsonalki ez dute ulertu, ez da? Bai, uste dut ikusten dugula berdin, ni azkenean eskerraldekoan naizenez, diskurtso hau beti entzun izan dut PSek alderditik, beti kanpainan edo erreforma bat dagoenean, eta kontxo, zergatik ez dute begiratzen haien alderdikidei, euskaraz egiten dute. Ja ez da pasadan daukagun eskerraldea, zen eskerraldenia euskaraz hitz egiten orain Barakaldora, Portura, edo ez dakit, Batrapagaranera juten baldin bazara, entzuten da euskera. Eta kontxo, beti dauz PSOek pizkat, nik pentsatzen dut daukatela pizkat alderdi konplexu bat, ze agian bilatu nahi dute hori, PPek galdu egin duten botoak berreskuratu. Baina nik uste dut pizka gehiago pentsatu beharko duketela alderditik kanpo pentsatzea eta aberri gintzan pentsatu, baina klaro, haien aberria agian ez da Euskal Herria, orduan pizkat kostatzen zaie, baina zoritxarrez Euskararekin politika egiten da, ez da txarra, baina politizatzen da gure hezkuntza eta hori ez da ona. Alderdikerietan ari dela esango zenukezuk ere orduan. Lehen aipatu duzu, ez da? Zenolako abaniko zabala hartzen duen euskalduntzeak, ez dela soilik hezkuntzaren berezitasuna, edo ez direla bakarrik neurriak hartu behar hezkuntzaren alorrean, baina hala ere hizkuntzaren arloa zutabe garrantzitsu bat da, ez? Eta horronka horixe da, ez? Baita ere, etxetik erdera dakartzaten ikasleen egoerarekin alderatuta, baita ere atzerritarra kontuan hartuta, ez? Nola uztartu euskalduntze hori, inklusioa, hemen ere badago zer egiterik, ez? Erronka garrantzitsu bat, eta zen beste adibidez, beste faktore bat, ez da? Ez da adibidez, pertsona migrantekin nola sortatu, eta hor dago integrazio eta ez inklusioa. Eta inklusioa azkenean egiten duguna da bazterketa. Gu gure kodigoak ditugu eta zuk sartzen zara eta asimilazio kulturale batean sartzen gara, ez da? Orduan, erronka da nola integratu pertsona migranteak, ez da? Eta azken finean nik adibidez institutora joten naizenean, hor ikusten dodanean, pertsona migranteak non kokatzen dire? Dibertsifikazioan. Orduan, hori ez da integrazioa, edo adibidez joaten naizenean, ez da, eskola batera, eta badago pertsona migrante bat, eta azten naz euskeraz, eta berak ez daki euskeraz, ostras, nola jarduten dugu baita ere, ez da, integrazio prozedura hori euskararekin, ez da, nola suertatuak genuk, ezen, eta azken fean, ez da, pertsona migrante hauentzako daukaten, ez da, aukerak, adibidez, claro, Euskarako Akademiak dirua balio dut, eta normalean gaude hitz egiten errekurtso gutxi dauzkaten, ez da familiak direzela. Zen eta migranteak etortzen diren eta errekurtso handiekin jaten dira beste eskola batzuetara. Eta normalean ingelesa ikastera. Orduan, hor daukago erronka asko da zemotatako errekurtso ipinalditzakegu integrazio male hori sortatzeko eta ez ipintzea beti bezala dibertsifikazioa zen eta hori da esklusioa eta bazterketa soziala. Zen eta egiten dozuna da ipintzea hor letrero handi bata, zuk ez dakizu euskera, zuk ez zara hemengoa eta zuk beste leku batean egon behar zarela. Bai, guztiz adoz, eta hori, instituto batera juten baldin bazara, ikusten da zuk esaten dozuna, dibertsifikazio gela batean sartzen baldin bazara, gaztera esaten den bezala, dira los apestados, eta hori ez da inklusioa, eta behintzat lege reforma honetan analizi sakon bat egin behar dute, eta egoera hau, ez dakit nola, ez da erraza, baina aldatu beharko dute. Asko dago beraz, ez da bagatzeke oraindik hezkuntza ituna hori lortu aldera, baina gaiz aldatuko dugu eta ingurumena sarituko gara ere, izan ere berri kezkagarri bat heldu zaigu, izan ere munduko ibaiak oso kutsatuta daude antibiotikoekin. Munduko mailako ikerketa berri baten arabera, Erresuma Batuko York Unibertsitateko ikertzaileek 72 herrialdetan aztertu dituzten ibaien laginak eta horixe da atera duten ondorioa. Udane Arbe, olankideak emango dizkigu xetasunak.
Hala da bai, munduko ibaiak botikez kutsaturi daudela ondorioztatu du Ingalaterrako Yorkeko Unibertsitateko talde batek, naiz eta munduko 96 ikerketa zentroetako 127 zientzalarik gauzatu duten. 1052 lekutako lagina jaso dituzte 258 ibaitan, kontinente guztietako 104 herrialdetan. Mundu mailan egiten den ibaien inguruko lehenengo ikerketa da hau, eta batez ere epilepsiaren eta diabetesaren aurkako botika, kafeina eta antibiotikoak topatu dituzte. Horren aurrean ohartarazi dute kontzentrazio horiek ingurumen eta osasun arriskua eragiten dutela leku askotan. Madrilen jaso dituzte Europako laginik kutsatuenak. Horiesek datuak, munduko 4 ibaietatik bat kutsatuta dago antibiotikoekin, beraz, bada datu hau kezkarako motibo, ez? Kezkagarria ambientalki, baina bebai, antibiotikoen autokontsumoari buruz, ze azkenean, zergatik badauz jende gehiegi sartzen antibiotikoak errezeta barik, bebai interneten saltzen dira, eta, klaro, azkenean bakteria gu baino indartsuagoak egiten baldin badira, agian pandemia berri bati buruz hitz egin genezake. Azkenean hemen bi arazoak ikusten dira, ambientalki eta bebai kontsumoaren aldean edo farmakologikoari aldera begira pizkat harrituta geratu egin naiz. Datuak oso esanguratsuak direla, nik adibidez ez naiz honetaz espertua, orduan oso gutxi aportago egin aldezaket, baina bai igual kontsumoaren begira, bai gizarte mailan hor da uste dut dagoela gakoa. Sentsibilizazioa, prebentzioa eta bestelako estrategiak. Askotan ipintzen dugu fokua zer egin behar dugun, baina hor dago gakoa. Uste dut sentsibilizazioan eta prebentzioan. Hemen utziko dugu Lazarko solasaldian ekan egartzea eta ez Tirinares, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Aiara de Urreta lankidearen eskutik, ondo izan.